Neguko egunean inurriak ateratzen zituen garia lelurpean gordeak eguzkitara. Barrunbean gehiegi eskuturik usteldu ez zitezen. Ikusi zuen honetan txirrizkila soinulariak eta eskatu zion zer jan. Diotza inurriak, nire lastana, zer egin dozu udan negurako jangarria bildu gabe? Ez dakizu nola ni nekatzen naizen mugon izanez gero gozerik ez edukitzeko? Alferra izan da, nahi duzu inoren bizkarretik bizi? Erantzun zion txirrizkilak, ez nuen udan astirik izan behar egiteko. Ibili nintzelako, herririk herri, bazterrik bazter soinua jotzen. Ederki esaten dio inurriak, soinuarekin udazabala olgantzan igaro baduzu, igaro egizu negua dantzaten. Hala berotuko zera, hala kenduko duzu gozea. Zenbait hartzen ote ditu ipuinonek, eta zein ederki irakasten digun inurriak egiz egiten alferrari. Gozea hil nahi dute askok inoren bizkarretik, eduki ere bai zer jan nekatu gabe. Hargatik, alferrak izango du gozea eta soroa salke txarrez betea.